Kaixo denoi, bideo tutorial honen bitartez azalduko dizuegu zer egin behar duzuen zuen seme-alabak ikastetxeko eskolaz kanpoko ekintzetan matrikulatzeko. Aurrenik eta behin antoniano.eus horrian sartu eta Alexia jartzen duen puntuan klikatu. Alexian sartu ondoren, beti bezala, zuen erabiltzaile eta pasahitza sartu. Eta behin ja sartza lortzen dugunean, ezkerretara, kasu honetan erderaz daukagu, baino berdina da euskeraz, hor daukazu extraeskolares edo kasu honetan eskolaz kanpoko ekintza horretan. Kontu ibili behar dezue, hor dagoen gezitxo horretan egin behar dalako klik. Berto da zer ikusi denak. Hor klik egin ondoren, hemen daukazue, kasu honetan eskolak eskaintzen dituen eskolaz kanpoko ekintzak. Kasu honetan DBH-ko adibide badaukazue. Hemen mekanografia, antzerkia edo robotika. Demagun antzerkian izena eman nahi dugula, aukeratu eta ondoren solicitar edo eskatu eman beharko nioke. Horri eman ondoren, matrikulatuta edo matrikulatu agertuko litzake hor berdez. Imaginatu dezagun seme-alaba baino gehiago daukagula. Hor goian klikatu ondoren, aukeratu dagokion seme-alaba eta behin hori egindakoan errepikatuko genuke prozesu berdina. Hau da guztia, ikusten duzuen bezala nahiko erresa da. Espero baliagarri izatea eta mila esker zuen atentzioagatikan. Laizter arte.